Agindu dizuegu Zik Energigunen lanean ari diren zenbait ikerlari entzungo ditugula eta halaxe egingo dugu. Ikerlari horiekin hitz egiteko aukera izan baitu Oier Gaztesik. Maria Arnaiz ezagutzen ekingo diogu, kondentsadore hibridoekin egiten du lan Mariak, litio eta sodio ioi kimiketan. Elektrodoen optimizazioan eta garapenean lan egiten dugu, gero teknologia osoaren diseinua ahalbidetzeko. Teknologia hau bereziki ez da oso ezaguna, nahi duena da bateria eta kondentsadore elektrokimikoen abantaila nagusiak bateratzea eta horregatik energia altua, potentzia altuan lortzea bilatzen gabiltza. Orduan eman izan dugun aurrera pausoa izan da litiotik garatutakoa sodiora pasatzea. Jasangarritasun abantailak daude, ez bakarrik teknologian bera baita prozesutan. Pasa izan gara prozesu toksikoagoak izan daitezken prozesu batzutatik jasangarritasunetara. Europar proiektua daukagu, Music deitzen dena, eta hontan lan egiten dugu aipatutako gauza guztietan, material jasangarriak, baita prozesu jasangarriak eta orokorrean teknologia osoa garatzeaz, beraz gaude beste partner batzuekin, Europako beste partner batzuekin, hori materialetatik, laborategi eskala batetik lan egiten, azkenengo prototipoak planta piloto batean egitean. Frantzia, Alemania bezalako herrialdeekin gaude lanean, batzuk unibertsitateak dira, gero daukagu Noruegan baita non dagoen planta pilotoa, eslazioa eta garapena oso ona izan da, eta baita laguntzen gaitu asko ikustera hori beste herrialdetan eta unibertsitatean baita gu ikerketa zentru bat izana, nola lan ezberdin egin dezakegun edo non garen indartsuago batzuk edo besteak, eta hori sinergia horiek bilatzea eta elkarlanean aritzea ahalbidetzen gaitu benetako teknologia potenteak sortzea. Eta azken izen bat, Jon Ajuria, sodio ikerketaren arduraduna da. Hainbat elektrokimika biltegiratze teknologia ezberdin aztertzen ditugu, bata noski litioa, dela merkatuan dagoena, baina baita merkaturatzeko potentziala daukien beste hainbat alternatiba, eta kasu honetan sodioan inguruan garatzen den ere ikerketa. Azken aldi honetan sodioa, berba gai da. Azkenian bateriak merkaturatzen David, gizarteratzen David, beraien eskaria asko igo da, eta egia esan badago hor sinesmen batez, batzutan traslazio hori erresa izan laikela. Aldiz, litioko kimika aldatzen duzunean sodiora, erradio ionikoa sodioarena bikoiztu iten da, eta horrekia dan aldatzen dago. Eta naiz eta jakintza asko eraldatu daitekeen, kimika guztiz ezberdinak dira, materialak ezberdinak dira, eta naiz eta prozesu batzuk berdinak dien, egokitzapen bat egon behar da, eta gero bateriaren funtzionamentua ezberdina da, ezaugarri ezberdinak dituzte, temperaturaren erantzunarekiko, presioaren erantzunarekiko, azkar gargatzearen erantzunarekiko. Orduan, nahiz eta paralelotasun batzuk izan oso kimika ezberdinak dira. Ontxe bertan, daukagu proiektu oso interesgarri bat, VR bateriz, bateriz inglesez da, baina VR ulertuko zinuten bezala euskal hitza da, eta euskal startup bat, dabil sodioi bateriak garatu nahian, eta beraiekin elkarlanean gabitz garapenetan, eta oso maitz prometedoreak izan ditugu, batez oso temperatura bajutan daukaten bateria hauen konportamentuarekin, eta hori da gaur egun daukagun nolan proiektu ilusionantenetako bat, oso lokala dalako proiektua. Eta epe labur ertainean ikusten duzu aurrera pausorik eman dezakezula, urratxeik eman dezakezula proiektu horrekin? Noski, bai. Nik uste dut, laizter ikusiko dugula sodio ioi, laster ezakitz, baina bai ikusiko dugu sodio ioi teknologia alba da euskalduna. Arabako Parke Teknologikoan Zik Energigune, biharko bateriak, kondentsadoreak eta energia biltegiratzeko bestelako sistemak ikertzen, garatzen eta sortzen dituen zentroa. 11:28. Goizeko 10:00 ordu batera, Faktoria.